Eman diezaiogun begirada bat hogeita batgarren mendeari. Hau da galdera, nolako bilakaera aurre ikusten zaio lan merkatuari? Eta honako Europar Batasunaren erantzuna. Zientzialariak, teknologoak, estadistikariak eta ingenieriak dira batik bat eskari gehien izango dutenak. Beraz, argi dago, zientziak, teknologia, matematikak eta ingenieritza gazteen gana hurbiltzeko ekimenak bultzatu behar ditugu. Gu gainera, sormena eta iniziatiba sustatzeko, arteak eta ekintzailetasuna gehitu dizkiogu estandar horri. STEM terminoa sortuz. Eta nola eramaten dugu guzti hau errealitatera? Debesariak izeneko ekimena antolatuz. Debesariak, bigarren hezkuntza eta lanbide heziketako ikasleengan zientzia, teknologia, ingenieritza, ekintzailetasuna, artea eta matematika arloak sustatzeko ekimena da. Maiatzan ospatzen dugu Don Bosco ikastetxean eta bertan hainbat ekintzetan parte hartzeko aukera duzu. Proiekton, proiektu zientifiko-teknologikoen lehiaketa, DBBots, robot lasterkarien lehiaketa, DBH robotika jarduera, Don Bosco drone galarien lehiaketa eta ekintzaile DB, enpresa, ideia proiektu berriak aurkezteko aukera. Zer lortzen duzuzuk ekimen honetan parte hartuz? Egindako ideia eta proiektuak erakutsi eta lehiaketa batean parte hartzeko aukerak, ikasle eta irakasleen gan ekintzailetasuna sustatzen du, eta honek berekin dakar berritzailetasuna. Halako eventu batek, helmuga bat markatzeko aukera eskaintzen die ikasle eta irakasleei. Metodologia aktibo eta kolaboratiboen bitartez sortutako ideia eta proiektuei amaiera bat emateko parada eskaintzen du. Klasean egindakoa gizarteratzeko kanala da eta bide batez kompetentzia teknikoak zeharkako kompetentziekin osatzeko aukera da. Saritua izatearen motivazioak pertsona ekintzaileetan bilakatzen ditu. Enpresek eta erakundeek ere eventuari laguntza ematen diote, berau finantziatuz edota zuzenean epaile lanak eginez eta sari banaketan parte hartuz. Helburua ikastetxe, erakunde, enpresa sinergiatik abiatuz Europatik estrategikotzat hartzen diren STEM arloak sustatzea da FPAren garrantzia zabalduz. Ikus dezakezu argazki eta hizklabe batzuen bitartez eventuaren esentzia transmititzen dela. Ekintzailetasuna, proiektuak, motivazioa, gazteak, ilusioa, enpresak, izpiritu sortzailea eta ikastetxeak. Zure interesa piztu dugunez, informazio asko duzu eskura ikastetxeko webean eta baita sare sozialetan ere. Animatu zaitez parte hartzera!